Kontzertua tor daitezken multa aurre egiteko. Hori zabalidan prozesu judiziala atza botatzea, eta horrek ekarriko desalojua baita. Eta hori salaketak entzia batiz bat, eta aparte hori gurekin harremanetan jartzea, negoziaketa bat emateko, eta akordio batea ailatzea gaztetxea bertan gehatzeko. Ongi etorri guztioi, 8:30 izanik, gaueko albistegiarekin hasiko gara. Gaurkoan Urdaibaien hasiko gara zehazki izan ere, Lakuak eta Bizkaiko Aldundiak 2 urteko hausnarketa zabaldu baitu Guggenheim Museoa Urdaibain hedatzeko planarentzako. Inigo Urkullu lehendakariak jakinarazi duenez, Guggenheim Museoaren patronatua osatzen duten kideek hausnartzeko tarte bat hartuko dute Urdaibaien egitekoak ziren museoaren proiektuarekin zer egin erabakitzeko. Museoko patronatua Euskal Autonomia Erkidegoko instituzioek eta Guggenheim Fundazioak osatzen dute. Guggenheim Fundazioko New Yorkeko zuzendaritzan aldaketa prozesu batean murgilduta daude, eta honek akordioa du Bilbokoarekin, beraz eragina du Bizkaiko museoko erabakietan. Aurre ikuspenen arabera, ekainetik aurrera hartuko dute New Yorkeko kudeatzaile berriek Bilboko Fundazioa kudeatzeko ardura. Organo berri horrek erabakiko du zer egin proiektuarekin. Abenduan egindako bileran patronatuak erabaki zuen zuzendaritzako aldaketek iraun bitartean tarte bat hartuko zutela 2024 eta 2025 urteetan proiektua bideragarri ote zen erabakitzeko. Urkulluren ustez asko dago hausnartzeko, baina oraindik ez da erabakirik hartu. Hala ere, Itxaso Atutxak argi utzi du 2 urteko geldialdiak ez duela Urdaibaiko Guggenheim proiektua eten edo oztuko. Jaurlaritzak ukatu egin du Urdaibaiko proiektua gelditzeak bozekin lotura duenik. Entzun Mingen Zupiria bozeramailearen hitzak. Bilboko Museoaren patronatuak joan dan abenduan erabaki zuen, momentu honetan eskuartean dituen lanekin jarraitzea eta lan horiek 2 urteko epean bukatuta edukitzea azken erabaki bat hartzeko. Eta eginkizun horien artean daude, batetik indarrean dauden arauetara egokitzea proiektua, bestetik arau urbanistikoren bat edo aldatu behar balitz egin beharreko aldaketak egitea, baita ere eginkizun dago kutsatuta dauden lurren berreskurapena, erabiltzen ez diren industria guneak eraistea, proiektu horrek beharko lukeen inbertsio plana zehaztea, eta baita ere behin egindakero nola kudeatuko den, ze kontutan izan hitz egiten ari garela Bilboko Museoaren ampliazio batetaz, ez gauza berri batetaz. Beraz, hauek dira patronatu eta erakundeak lantzen ari garen gaiak, eta patronatuak guzti honen garapena eta egokitzapena egindakero aztertu beharko dut azken erabakia hartu. Ez du zer ikusirik. 2020an gai hau planteatu zen hauteskundeen ondoren, eta momentu honetan planteatuta dago hauteskundeen gorabehera alde batera utzita. Seguru nago, seguruenik 2 urte barru honen inguruko azken erabakia hartzen danean ere egongo gara bueltan hauteskunderen bat. Ingurumeneko beste gaiei dagokionez, Baskulinari Center berria eraikitzeko zuhaitzak moztearekin diote Donostian. Udan Arbeo. Pasaden astean hasi ziren gastronomia open ekosistem eraikin berria egiteko obrekin. Manteo Parkeko lurra altxatzen eta mugitzen hasi ziren. Baskulinari Centerren Donostiako 2. eraikina egitea da helburua, zentro bat eraikitzea. Donostiar asko baina proiektu horren aurka daude. Gros auzoko Manteo Parkeak kenduko diotela diote, auzoan berdegunen defizita dagoela aintzat hartu gabe. Herritarrak ordea area serreago daude orain, izan ere lurraltzatzezken inguruko zuhaitzak ere botatzen ari dira, Nafarroako etorbideko espaloikoak barne.
Bada, azaroan aukendon egindako bilera informatiboan Amenabar enpresako arduradunak esan zuen espaleko zuhaitzak ez zituztela aukituko. En principio están fuera del ámbito de la obra. Seguramente sí, ya os he dicho que en alguna fase de la obra es posible que tengamos que cerrar el acceso por temas de seguridad, pero en principio esos árboles están fuera del propio ámbito de la obra. Victor Lasa Donostiako Elkarrekin Podemoseko zinegotziare kexu agertu da isa sare sozialean. Adierazi du gezurra esan zaiela herritarrei, zuhaitz horiek ez zirelako Manteon aurreikusten zen mozketa dementzialaren parte. Ezkerran hitza eta EH Bildu ere oso kezkatuta agertu dira sareetan. Azalpenak emateko eta erantzukizunak hartzeko eskatu diete Donostiako udala osatzen duten jeltzalei eta sozialistei. Gauzak horrela arratsaldeko 7etan manifestazio egingo dute Okendo kulturretxetik abiatuta udaletxeraino, proiektuarekiko gaitzespen adirazteko udalari. Bestalde asteazkenean bilera informatiboa antolatu dute aurrekari historiko gogoratu eta egungo egoeraren berri emateko. Eta ostegunean eguerdiko 12etan osoko bilkurara joateko deia zabaldu dute SOS Manteo plataformatik. Korrika 11 egunez euskararen alde egiten denekin aldi bat baino gehiago da. Balio dezake hausnartzeko edota jarrerak aldatzeko, baita aurren eta gazteen artean ere. Horretarako sortu dituzte ikastetxetan lantzeko gota 3. korrikaren unitate didaktikoak, AEKak eta ikastolen elkarteak elkarlanean. Kalean dira ikastetxetarako 23. korrikaren unitate didaktikoak, AEKaren eta ikastolen elkartaren elkarlanari esker. Ipuinak, mezu sekretuak, koreografiak eta beste hainbat jarduera sortu dituzte 23. korrikaren atarian. Helburutza dute euskararen erabilera sustatza eta indartzea. AEKak korrika ekimenaren zergatiaz eta beharraz ohartu nahi du. Hori ala Iñaki Zapirain Orerete ikastolako irakasleak sortu ditu unitate didaktikoak, eta korrikaren azken 2 edizioetan bezala modu digitalen argitaratu dira, Euskal Herri osoko eskoletan eskuragarri izan ditzaten. Esango nuke oso modu errezean erabiltzeko moduko materiala dela sortu duguna. Hasierako horrian, webguneko hasierako horrian bertan, informazio orokorra eta argibideak izeneko atal bat dago, eta atal hortan sartuta aurkituko dute irakasle, irauten daukan unitate didaktiko bakoitzak, ze prozedura jarraitu berri den, eta esan dutela argibide guztiak. Ikasmaterialak adinaren arabera sailkatuta daude, haurrezkuntzatik batxilergora. 4 unitate didaktiko sortu ditugu, eta aurtengo edizionetan izenak ere jarri dizkiogu unitate horiei. Arro izenez topatuko dugu 3-6 urte bitarteko aurrentzako unitate didaktikoa, herri izenarekin 6-9 urte bitartekoena, horro deitu diogu 9 urtetik 12 urte bitartekoenari, eta azkenik korri unitatea da 12 urtetik 18 urte bitarteko ikasle sortu duguna. Era berean aipatzeko da jardurak ez direla soilik euskara arloan lantzekoak, izan ere hainbat irakasgaitan erabiltzeko pentsatuta daude, gorputz hezkuntzan esaterako. Beti ere irakasleen esku geratuko da korrika hasi aurretik lanketa abiatzea eta unitateak aurrera eramateko planifikazioa egitea. Ez da material zurrun bat eta nolabait nahieran erabiltzeko modukoa dela esango nuke. Hortaz, jarduera sueltuak ere aukeratu litezke eta horiek helaratu. Hainbat berrikuntza dakarte, baina betiko helburuak, euskararen aldeko jarrera zabaldu, euskararen aldeko kontzientzia suspertu eta erabileran eragitea, eta nola ez korrika ezagutaraztea. Hezkuntzan jarraituko dugu, baina langileen aldarriekin 12. greba eguna bete denean, gizarte ekimeneko langileek Gasteizko kaleak bete dituzte lan hitzarmenduen baten alde. Itunpeko eskoletako langileek urte hasiera honetarako deitutako 10 greba egunetatik 3. burutu dute. Gasteizen elkartu dira ELA, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta Steilas sindikatuek deituta. 9.000 langile inguru daude grebara deituta, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 215 ikastetxetan. Azkeneko hilabeteetan lan hitzarmen duin baten alde egiten duten 12. greba eguna izan da. Aldarrikapenen artean, lankarga arintzea, erosahalmena bermatuko duen soldata igoera eta lanpostuak mantentzea besteak beste. Patronaleen jarrera salatu dute ere. Izandako azkeneko bileran Kristau Eskola eta Izea egindako proposamenak erabat eskasak direla baieztatuz.
Urtarrilaren 17 eta 18an egindako lanuzeekin batera, itunpeko eskoletako langileek 3. greba eguna burutu dute. Osotara 10 izango dira urtarrila eta otsaila bitartean. Aste honetan bertan, asteazken eta ostegunean errepikatuko dira mobilizazioak. Otsailean, bestetik, 5 greba egun egingo dira, 6, 7, 8, 19 eta 20an hain zuzen. Gizarte gaietatik politika gaietara egingo dugu salto, lerroburuetan esan bezala, Nafarroko gobernuak eta EH Bilduk Nafarroko aurrekontuak onartzeko akordioa sinatu ostean, UPNek bere zinegotziei PSN-erekin udal aurrekontuak negoziatzea debekatu die. Aurrera begira, UPNetik 13. kongresurako data jarri badute ere, Nafarroako gobernutik kanpo egoera zaila du alderdiak. UPNren batzorde exekutiboak apirilaren 28ko data proposatu du alderdiaren 13. kongresua egiteko, non erabakiko den nork ordezkatuko duen Javier Esparza Nafarroko gobernuko presidente gai izateko. Formalki proposamen hori ostiral honetan egingo den kontseilu politikoan berretsi behar da. UPN egoera zailan joango da apirileko kongresu honetara, 3. legealdiaren hasieran Nafarroko gobernutik kanpo, eta Iruñeko udalean zentsura mozioa jaso eta 4 hilabete eskasera. Espartzak publikoki iragarri zuen ez zela berriro Nafarroako gobernuko presidente gai izango, Navarra Suma PPrekin eta Ciudadanosekin koalizioaren formularekin eta UPNren siglarekin lortu nahi zuelako. UPNek gutxi balitz bezala aurrekontuak PSN-erekin negoziatzea debekatu die udaltaldeei. Espartzak sozialistekin egindako edozein akordio errefusatu du, eta gobernagarritasuna zaildu du Lizarran, Barañainen eta Eguesibarren, alkatetzak PSN-eren menpe baitaude eta haien babesa bilatzen ari baitziren. Iruñeko zentsura mozioaren ostean, UPNeko zuzendaritzak sozialistekin zuen harreman politiko guztia etetea erabaki zuen, baita udalen federaziotik ateratzea eta udalen elkarte propioa sortzea ere. Erregionalistek erabateko hausturaren alde egiten dute horrela. EAJak eta PSek akordioa lortu dute EH Bildu eta Elkarrekin Podemos IU alderdiekin haurren eta nerabeen legeari buruz. Adi. Negoziazio luze honen ondorioz, lortu dugu lege proiektua zana hobetzea, nabarmen hobetzea. Guk 51 zuzenketa sartu genituen eta horietatik 35 txertatu dira lege proiektu honetan. Udalbitza Euskal Herriko udaletxe eta hautetxiak batzen dituen erakunde publikoak 25 urte beteko ditu aurten, gertutik ezagutu dezagun. Den aldatzen da, udalbiltza ere bai. Mende laurdena beteko du aurten irailaren 18an. Urrats asko eman dira ordutik eta urte hurren heltzera doan honetan aldaketa nabarmenetako bat izango da logo berria. Larun batean egin zuten batzar orokorrean aurkeztu zuten irudi berria. Dantza, poema eta musika ere protagonista izan ziren. 25 urte bete dituzten honetan atzera begira jarri ziren iraganari aitortza egiteko. Hizpide izan zituen Lizarrako eta Bergarako alkate mugimenduak Mertxe Aizpuru udalbiltzako lehendakari ohia. Alkateak izan zirelako Euskal Herriaren nazio eskubideak aldarrikatzeko pausoa eman zutenak. Lizarrako eta Bergarako alkaten mugimenduak bezala ezagutuak izan zirenak. Baina batzar orokorrean etorkizunari begirare jarri ziren, datorrenari ilusio zeusteko. Etorkizunek urrats horiek azaldu zituzten Aritz Alberdi udalbiltzako lehendakariak eta Clara Royet erakundeko zuzendariak. Zalantzarik gabe, lan handia egin da Euskal Herriaren garapena eta kohesioa sustatzeko. Eta horretan jarraituko dugu hurrengo urteetan ere. Udalbiltzaren printzipioi bere horretan eutxiko diegu.
Gure lugaldea erronka handi horiei erantzun berritzaileak emaiteko une aproposa da. Botere municipal eraldatzailea esperimentatzen ari diren espazio gero eta zabalagoak dira. Burujabetzen bidean eskua luzatu zieten udalerri gobernantza publiko komunitarioan oinarritutako proiektu eraldatzeien bidez nazioa eraikitzen jarraitzeko. Gaur-gaurkoz 84 udalek osatzen dute udalbiltza. Asteburu honetan sartu dira Dima, Izurtza, Martina, Xemein, Plentzia, Berrobi, Mendaro eta Larraun. Poliki-poliki beraz gero eta gehiago dire erakundeko kideak eta zerrenda aldatzen ari da. Horietako bat izango da Bergara. Gorka Artola alkateak esan zuen osoko bilkurara eramango duela Bergara udalbiltzan sartzeko proposamena. Bergaran asko dauko ikasteko Piterotik, Azkartetik, Kartzenegan. Eta ziur nago Bergaratik be gura aletxo eskaini ezepeinkela Euskal Herrixaren burujabetasori. Bidia bakarri baino erraza gutzen dalako lagunduta eta zuek bezalako bidelagunekin are hobia izango dela ziur nago. Norberak norberaren udalerritik begira altxatu eta Euskal Herriari begira jartza lortuz gero proiektu nazionala garatu ahal izango direla azpimarratu dute. Jende txiki askok, leku txiki askotan gauza txikiak egiten mundua alda dezake. Lab sindikatuaren arabera, 59 dira iaz Euskal Herrian hil ziren langileak. 2024an urte hasi denetik, 9 dira lan istripuetan hildakoak, horietatik 4 Nafarroan, Irune Rejano. Sindikatuek prentsaurrekoa eman dute gaur Iruñean lan istripu mortalak salatzeko. Nafarroan aurten 4 hildakoetatik 3 errepidean izan dira eta sindikatuek Nafarroko gobernuari aurpegiratu diote mugikortasun planak aldatzea eta hobetzea eta neurriak jartzea istripu hauek ekiditeko. Lab, CGT, Esteilas, ESK, N eta 3 sindikatuek prentsaurrekoa eman dute gaur Iruñean Nafarroan egon diren lan istripuak salatzeko. Ohartarazi dute hoietako asko errepidean izaten direla. 2024an Nafarroan istripuan hil diren 4 langiletatik 3 errepidean hil dira. Garraiolari bat initinere eta beste bat inmision. Sindikatuen arabera datu horiek alarma guztiak piztu beharko lituzke. Gobernuari eskatu diote berehalako neurriak har ditzala gehiegizko desplazamenduak murrizteko. Azken urtetan Nafarroko lan istripu tasak Espainiako estatuko altuenetarikoak dira. Inko Iriarte Labekoak honen arrazoiak azaldu ditu. Honen aurrean, salatu behar dugu, Nafarroako bereziki langileriak daukala mugikortasun oso altu bat. Ematen dela ere, zerbitzu guztien edo gehienen zentralizazio bat hiriburuan, Iruñean, eta hau da erabaki politiko jakin batzuengatik eta erabaki honek ere berarekin dator herri eta baiaren despoblazioa. Beraz, bataz beste, Nafarroko langileriak inberra dauzke kilometro asko lanera joan eta etortzeko. Enpresek mugikortasun planak egitea eskatzen dute, zeinetan arriskuen ebaluazioa egiten den, langile bakoitzaren joan etorriak kontuan hartuta, eta neurriak proposatzen dira. Bukatzeko sindikatuek lan istripuak ekiditeko proposamenak egin dituzte. Gehiegizko desplazamenduak murrizteko neurriak sortzea, garraio publikoa, errepide batzuk eta mugikortasun planak hobetzea batik bat. Nafarroan jarraituz, Nafarroa hegoaldeko abeltzaintza eta nekazaritza zentroetako langileek atseden hartzeko eskubidea aldarrikatu zuten astelehenean Iruñean. Orain, Lab sindikatuak langileen lan baldintzak hobetzea lortu du. Lab sindikatuak akordioa lortu du Nafarrako sektore agroprekuarioko lan baldintzak arautzen dituen hitzarmenerako. Azken hilabetetan Labek adierazi izan duen bezala, sektore honetako hitzarmenak lan baldintzak benetan hobetzeko balio behar zuen. Akordio honek Lab sindikatuak eta sektoreko langileek negoziazio mailan eta kalean defendatu dituzten aldarrikapen nagusiak jasotzen ditu. Landaremuan prekarietatearekin amaitzeko hainbat aurrera pauso eman dituzte. Berta Garzia Labekoak lortutako hobekuntzak azpimarratu ditu. Eskatzen eta exigitzen genuen bezala, atsedenaldirako eskubidea txertatuko da hitzarmenean eta eskubide hori bermatua izango da. Gainera lanaldia murriztuko da, soldata KPIa bezala igoko dira eta hainbat beste neurri abusuzko egoerak edo prekarietatearekin amaitzen joateko landa eremuan
izango dira hitzarmenean. Oso balorazio positiboa egiten dugu lab sindikatutik langileak atera direlako kalera hainbat aldarrikapen exigituz eta azkenean lortu eginda guzti horiek txertatzea hitzarmenean eta nabari hobetuko dira landa eremuan egun dauden lan baldintzak. Gainera, 2 lantalde sortu dira, data eta helburu zehatzekin. Bat hitzarmen kategoriak eta muturreko hotz eta bero egoeretako protokoloak lantzeko beste bat. Lab sindikatuak oso balorazio positiboa egiten du gaur nekazaritza eta abeltzaintzako sektoreko patronalarekin lortutako akordioari buruz. Izan ere, oinarri sendoak jarri ditu Nafarroko landa eremuan eta lan egiten duten pertsonen bizitzan lana duintzen jarraitzeko. Argi dago landa eremuko langileen mobilizazioek lan baldintzak benetan hobetzeko balio izan dutela eta borrokarekin lortu dutela haien aldarrikapenak kontuan hartzea eta 1000 langileri baino gehiagori eragiten dien sektoreko hitzarmen batean jasotzea. Garraio kontuei dagokionez bizikletaren erabilera gero eta handiagoa da Bizkaian, garraioak mugikortasuna eta turismoa sustatzeko sailaren arabera. Barakaldo eta Getxo dira gehien erabiltzen diren udalerriak eta Berango, Erandio eta Bilbo dira bidaia gutxien egiten dituztenak. Pandemia garaiak atzean utzi ditugula nabaria da. Turismoaren munduak errekorrak hausten ari da urterik urte eta horren aterpen, hau da hotel eta ostatuen gorakada ere badakar. Horren erakusle da Ane Tola, Lorea Belasko eta Asier Zabala gazteek sortu duten proiektua, Urja Lombok hotela. Proiektua gertutik ezagutzeko pantailaren beste aldean ditugu Lorea eta Asier. Kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Hasteko, izena ongi esan dut? Bai. Konta iguzue, zertan datza zuen proiektuak? Izenak berak esaten duen moduan, gure proiektua hotel bat da, Indonesian, Lomboken, ez dakit ezagutuko duzuen Lombokeko irla. Eta, hotel bat egiten datza, 25 logelako hotel bat, eta, hori da, nahiko simplea da izatez proiektua. Hiru gazte ekintzaile zarete, nola sortu zen proiektuaren ideia? Ideiek urte asko daramate gure buruan, baina azken urteetan izan zen proiektua realitatera eramateko pausoak eman genituenean, 2008 baitean sortu genuen enpresa, Indonesian, eta hortik aurrera egon gara hango jendearekin kontaktuan, hemen eta proiektua martxan jartzen. Gaur egun enpresa bat daukagu Bizkaian, hango enpresaren jabea dena, eta guztia daukagu montatuta, hemendik eta handik gestionatu izateko. Aurrez, pentsatuta zenuten proiektu bat zen orduan, bestalde, zuek oso perfil desberdina duzue turismo ikasketarik, ezta? Ez, egia esan ez gutariko inork ez dauka turismo ikasketarik, baina, azkenean jabaira 3 urte honetan jarditzagunak eta asko ikasi dugu.
Baina, bueno, gu hiru perfil oso ezberdin gara, zuk esan duzun moduan, baina uste dugu orain Loreak azalduko dizuen moduan, oso ondo egiten dugula lan elkarrekin, igual desberdintasun horiei esker, ezta? Arazo bat izan baino gehiago oso sinergia positiboa lortu ditugu. Anek egiten du lan gizarte lan munduan, eta koordinatzen ditu proiektu desberdinak, eta koordinatzen du gainera, koordinatzen ditu pertsonak, ezta? Langileak, eta bestalde baterik baita erabiltzaileak. Orduan oso ondo daki hori kudeatzen, eta horretan uste dugu bera izango dela gu irakatziko diguna horretan, ezta? Gero ni zientzia mundutik nator, oso desberdina baita, baina azkenean ikasi dut baita gauza asko, ikasi dut nola arazoak kudeatu, nola helburu bat daukagunean helburu horretara heltzeko bideak nola bilatzen diren, eta orduan ikustu dut horretan eta ikuspegi global bat izaten, baita nire indarra daukadala horretan. Eta gero hasier, enpresa munduan egin du lan, enpresa desberdinak izan ditu, eta baditu oraindik internazionalki gainera, eta gero zenbaki horiek ez da kontrolatzen ez genituenak lagundu digu pila bat enpresekin, eta orduan hasierrek esan duen moduan ikasi dugu, ez da gure alorra turismoa, baina horrek ere indargune bat du guretzat. Zuen desberdintasunean orduan batu egiten zaretela. Esan duzuen bezala, Indonesian egitea erabaki duzue proiektu hau, zer dela eta? Bueno, ez dakit Indonesian egonda zauden, baina Balin edo Lomboken edo zaudeten, baina ez egotekotan izugarria da. Horra joaten denean mundu guztia lurraldeaz maiten mintzen da. Ni azkenean 2 urtetan egon nintzen Singapurren bizitzen, esan dezagun hurbil dagoela, Euskal Herriarekin konparatuta, eta gero Loreak ere azaldu aldu bere partez ere beste, hiruron artetik sortu zen, eta Loreak ere, Lore azaldu nahi baduzu. Maite mindu nintzen, uarte horretaz, Lomboketaz, eta gero ane joan zen, 2018an, baita maite mindu zen leku horretaz, eta gainera hasi ginen ikusten, zeudela aukerak hor zer montatzeko, ezta bideragarria zela eta errentagarria izan zitekela. Orduan hori hasi ginen, beti izan ditugu ideia ekintzaileak, baina hori hasi ginen gure lekua hori izan zitekelaren ideiarekin, ezta? Eta ja pandemia garaian, justo lehen esan duzun moduan, esan genuen, aurrera egingo dugu honekin, izan zen pizkalklik guretzat, eta ni joan nintzen ara bizado berezi batekin, momentu horretan Indonesia egonda itxita pandemia garaian 2 urtez turismoarentzat, izan da nahiko gogorra haientzat, baina justo proiektu bat hasteko, inbertitzen hasteko eta zer montatzen hasteko, momentu ona. Eta hor hasi ginen. Barekin eukan argi hori zela lekua guretzat, asko gustatzen zaigulako, natura, hango kultura, hango jendea, hasieran gu bezalakoak, ez da, hasieran itxiak, baina behin zabaltzen direla oso hurbilak, eta gero gainera ikusi genuela, hori azkenean negozio bat izango da, orduan errentagarria izango zela baita. Bertan izan zarete beraz, bertan bizi den jendea ere ezagutuko zenuten, elkarlanean bertako herriarekin zerbait egiteko asmorik baduzue, edo... Nore? Bai, noski, hasieratik, hasi ginen haiekin kontaktuan, lurra erosi genion bertako emakume bati, argi genuen baita bertako jendearekin egin nahi genuela lan, eta ez bitartekariekin. Gero, azten zarenean zeo zer egiten, pizka lurra mugitzen, konturatzen da horria herri txikia da, zelon belana. Eta herria konturatzen da, zaudela hor, eta ez arela hango orduan, hurbiltasun bat erakutsi behar duzu, egon gara hango zukidekin izketan, egin genuenean horko esia, egin dugu perimetrala, egon ginen baita haiekin izketan, hau da gure lurra, orduan hemen jarriko dugu, ondo datorkizue, baita hango alkatea, guretzat alkatea izango zena, perfil hori gutxi gora bera, herriko nagusia da, eta berarekin tratu ona baldin baduzu, azkenean herriak baita onartzen zaitu, orduan berarekin egon gara, pertsonalki baita, gure arkitektuak baita, eta gero etorkizunean, noski, zur klaseekin, haiekin, emakume talde bat dago bertatik
bertako kultura eta bertako lekuak ezagutzeko eta gogo pilo ditugu berarekin haiekin lan egiteko, baita hango artistekin, agian kuadroak izateko telean, ideia pilo ditugu eta beti elkarlanean eta hango kulturarekin edo hango kultura murgilduz. Etorkizuneko planak orduan badituzue, baina egun nola dago proiektua? Hotela eraikitzen hasi zarete, ezta? Oraindik eraikina berez ez, guk lurra prestatuta daukagu. Hori zen arroza ekoizteko gune bat, eta orduan, gu lurra prestatu behar izan dugu, lurra gogortzeko gainera inguruko retaining walla ingeles esaten dena horrek retención de muro hori eginda daukagu, gainera putzua eginda daukagu, ura izateko, hemen arraro egingo zaigu, ezta, baina bertan normala da, ura lurra azpitik atera behar da. Eta orduan hori ere prestatuta daukagu eta ere elektrizitatea gure lurralderaino eraman daukagu. Orain, zerua izango litzatekena edo, gorantz eraikitzen hasteko apirilan amaieran maiatzen hasiko gara. Orain, euri garaia da bertan, orduan orain ezin gaitezke hasi eta gainera gero Ramadana da eta Eid jaia daukate, orduan honen ostean hasi beharko ginateke. Gainera, hori guztiz errespetatu behar dugu. Bidea dago oraindik egiteke orduan, mila esker Lorea Belasko eta Asier Zabala gaur gurean zuen proiektua erakustearren. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, tarte hau ematearren, eta esan nahi dugu beste gauza bat, azkenean proiektua hori Indonesian egon arren, hotela Indonesian egon arren, esan nahi dugu proiektua berez euskalduna dela. Eta enpresa jabea Euskal Herrian dagoela. Kontuan hartuko dugu beraz, mila esker berriz ere, eta sorte hon. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, tarte honagatik, eta ondo izan. Nazioartean Israelen jarrera epaitzea eskatzen duen bigarren salaketa da Mexiko eta Txilek egin berri dutena. Komunikatu bateratua nazioarteko zigor auzitegiari helarazi diote. Bero Satrustegi kazetariak emango digu berria. Oraingoan, Mexiko eta Txile izan dira nazioarteko zigor auzitegiari eskatu diotenak Gazan egiten ari diren gerra krimenak ikertzeko. Baina ez dute soilik Israelen jarrera epaitzea eskatzen, Hamasen papera aztertzea ere beharrezkoa dela adierazten dute. Nazioartean egiten den bigarren salaketa da honakoa. Txilek azpimarratu du nazioarteko zigor auzitegia dela honako sarraskiak salatzeko bide egokiena. Auzitegi honen ardura baita nazioarteko krimen larriak, genozidioak eta gizateriaren aurkako krimenak aztertzea eta epaitzea Nazio Batuen erakundearen menpe egon gabe. Hori da, Hego Afrikak harturiko bidearekin dagoen desberdintasun nagusia. Hego Afrikak Nazio Batuen erakundearen parte den organo judizial gorenean salatu zuen Israel. Biek ala biek baina egoitza dute Hagan. Komunikatuak nabarmendu du gainera Palestinako justiziaren azpiegitura kolapsatuta dagoela eta beraz ezin dituztela epaitu edo ikertu jasaten ari diren erasoak. Eta, Txilek eta Mexikok argitaratu duten komunikatu bateratuak gainera, Erromako estatutua aipatzen du. Palestina estatutu honen kide da eta beraz nazioarteko justizia auzitegiak bertan egindako krimenak ikertzeko eskumena du. Estatutu honekin bat egin zuten 122 herrialdek, kanpo gelditu ziren Amerikako Estatu Batuak, Errusia eta Israel bera. Eta, hasieran adierazi bezala komunikatu honek ez du soilik fokua Israelengan jartzen, Hamas ere aipatzen da. Dokumentuan azpimarratzen da Gazako operazio militarrek ez dituztela nazioarteko zuzenbidearen proportzionaltasun printzipioak betetzen, eta aldi berean Hamasen erasoak kritikatu eta baituak askaditzala eskatzen da. Azaroan aztertu genuen, hemen Hamaika Telebistan, eta ikusi genuen Latinoamerika izan zela egoerarekin kritikoen, Boliviak esaterako Israelekin harreman diplomatikoak etetea erabaki zuen, eta, Txilek edo Kolonbiak bestetik kontsultara ditu zituzten euren enbaxadoreak. Gainera, Kolonbiako presidente den Gustavo Petrok hasieratik argi adierazi du Palestinan gertatzen ari dela genozidio bat dela
eta Hego Afrikak jarritako salaketa babestu du. Aipaturiko hauek ahaztu gabe noski, Mexikok eta Txilek egindako salaketa hau Latinoamerikatik nazioartera salto egiten duen ekintza zorrotzenetarikoa izan da. Gurera bueltan, ikusentzunezkoetan, Hego Euskal Herriko zinemetan dagoen euskararen presentzia neurtu dute pantaiak euskaraz eta hizkuntz eskubideen behatokiak. Zinema komertzialetan euskararen presentzia ez da 2,5% iristen. Asteburuko Garingo San Sebastian jaietako berritasunetako bat izan da Slackline erakustaldia. Ikusi. ¡Ale! Laurehun eta 10 metroko soka bat montatu dugu, eta erdian gutxi gorara egun baino gutxiago izango dituela pentsatzen dugu, eta hemen goxatzen gabe, Jonekin, eta jende guztionekin, politonekin, disfrutatzen eta egun ona pasatzen. Gai zaldatuz, kostaldera goaz, debekatuta geratu baita arrantza astelehenetik aurrera Bizkaiko golkoko uretan. Frantziako gobernuak ezarri du neurria eta otsailaren 20 arte iraungo du izurden ernalketa garaia babesteko. Ekologisten eta Europar Batasunaren eskakizuna izan da debekua. Horrez gain, Espainiako gobernuak adierazi du sare bidezko arrantza debekatuko duela Bizkaiko golkoan, oraindik zehaztapen gehiagorik eman ez duen arren. Frantziako gobernuak arrantza debekatu du urtarrilaren 22tik otsailaren 20ra Bizkaiko golkoko uretan izurdeak babesteko ernalketa garaian. Espainiako gobernuak ere iragarri du Bizkaiko golkoan sare bidezko arrantza debekatuko dutela. Hala ere, oraindik ez du zehaztu noiztik nora egongo den indarrean debekoa eta zein arrantzontziri eragingo dion. Euskal arrantzaleak ezingo dira joan legatza, zapoa edo oiarra harrapatzeko eremuetara. Ondorioz eskaintzak behera eta prezioek gora egingo dutela ohartarazi dute. Zehazki 120.000 kilo arrain gutxiago harrapatuko dutela aurre ikusiz. Frantziako arrantzaleek galeren 80% estaltzeko diru laguntzak jasoko dituzte, baina Euskal arrantzaleek salatu dute Espainiako gobernuak 25% baino ez diela ordainduko.
Arantza Tapia garapen ekonomikoko iraunkortasuneko eta ingurunegiroko sailburuak asteburuan azaldu du neurriak alturako 4 euskalontziri eragingo diela eta balitekela prezioek gora egitea. Debekuak luzatzeko aukeraz galdetuta, sailburuak esan zuen aztertu egin beharko dela, izurdeak babestea eta aldi berean arrantza iraunkorran nola egin daitekeen. Arrain kontserben sektorea erabat sektore prekarioa eta feminizatua da. Hain zuzen ere, langileen gehiengoa emakumeak izan da eta lan baldintza gogorretan. Horrez gain, Bermeoko Salika arrain kontserben enpresa bestelako egoera bat bilatzen ari da. Guzti honen inguruan, hitz egiteko, Paul Elizondo izango dugu gurean, Salikako langile batekin elkarrizketa batean. Bueno, Salika Bizkaiko arrain kontserben sektoreko enpresarik handiena da, 173 langilegaz, baina 2023 urtien zer aldatu da langileen egoerak eta baldintzak horretarako hain zuzen 173 langile horretatik, 138 langileek aldaketa batzuk jasan dabe, horretarako eta guzti hau argitzeko, pantailaren beste aldien Aintzane Larrabazter dauku, Bermioko Salikako langile, arratsaldean Aintzane. Arratsaldeon, Paul. Bueno, 2023 urtien aldi batereko lan erregulazio espediente, hau da, ERTIE aplikatu zantzuien 138 langileri, zer dela todo zelan iritsi zarien punto honetara? Bueno, lehenengo gauzie esan zudala Bizkaizen handizena. Estatu espainolan be, 7. dago, ez da enpresa txiki bet, enpresa mando bata, enpresa beti biltze ondo, diru pilo bat irabazi da beti kontserbetan, eta, egize da pasan urtien, ertera bialdu gaitzu zie, bakarrik produziñoko andragizonak, eta urtion, gehiuzek bardin dauzela, ez dizela konpondu okintzaioen arazuek, eta urtion, badanogu ez, batzuken de reducción, beste batzuken suspensión de empleo, bai, menos 3 komertzialak endute eta bat amageitzau, danogu ez, bai. Bai, hau dana... Zekan bizetan? Bai, esan. Zekan bizetan, ez dakigu, seguk eitzen duen pregunte, ze pasatzen da, dinozkuie, ez da saltzien lehengo beste. Igual arazu izango da, ez da ire basten lehengo beste. Bai, horrek arazuok egin dut danak, eta guke kontuke enpresak pakigu zeintzute zen, eta inoku gure bat dauzakin, bakarri zun bidau arregistro, eta handauze argi, azkaneko urtetan zema direro azte bien. Aurtion, bakizu, que si la guerra de Ucrania, que si la guerra de no sé cuántos, la subida del aceite, kostutizela karu hauek, eta arraine, gehiago zan dela saltzien, eta hori arazue, antza, geure arazu da bakarrik, ez eurena. Ia, igual apurtzu bete errepartidu biko zu, eta igual apurtzu bete urte baten gitzi hau irabazi biko zu. Zehango jentiek, danati ez fijuek, oinarte fijuk izenkeran, ezin izen gitzuz bota ertera, parora ez zer, eta, badain pandemian nostien, errez dako ye. Hori errementzi dako ye, eta errez haue da holan. Antzutako te pedido bat, orain etorri. Orain ez dakot, gelditzu etzien. Eta biharren biharritzen al 120%, como si no hubiera mañana. Horreko dago esan, gure biharra guk ondoitzen du. Gure kontratazio da, etzeko bihar aste guztizen, urte guztizen. Ze plan dakozu hori dakozun problemi soluzionateko? Ez dako, ez da emoten un plan estrategiko de zelanengu aurreratu. Bakarrik, cojo el paro de los trabajadores, me ahorro un dinero y voy tirando, uso flexibilidad, eta listo. Bai, eta ganera, esan dozun moduan, enpresa bat da diru asko irabazi dauena, urtietan zehar, COVID garaian, sektoreko lan horregaitzi, lanien egon zineten, baina zuk zer uste duzu, produkzio arazuek da, esaten dauena zuzendaritzak, produkzio arazuek da, baina gero, lantegize robotizatzeko diru kopuru bat aplike da. Zelan ikusten duzu langileek ertera bidaltzi eta gero lantegize robotizeteko aukera hori bermatu alizetie?
Bueno, ondo ez, ze azkanien gure bierra hor dau, eta eurek tienen que invertir, askotan bai prebentzioen, bai, claro, eurek itzen dugu asko, invertidu euren propagandatan, euren imagena, eta orain aldaketa batzuk egon dizue bai, ze, claro, oin arte guke beti izen gara Salika, el hermano pobre de Albacora, bai argi dau, gu Albacora garala, gu gauz talde bardinen, eta honek movimentu barrizek Albacora datoz. Eta Salika, orain, apurtzue penasau badau, Albacora ez dut txarto, edo zantzien, bueno, horrek gauzek argi dauz da hor dauz. Orduen minipentsatzen dut, enbidauiena dela, apurtzuet pentsa, ze jente dakoien, 20 urte baino gehiago dara guzdanok presa horretan. Gehitzenak handrak. Dakuzen arazo guztizekaz. Bueno, urtita esan datzoiela, hay que buscar un relevo generacional. Eta, bueno, loku dauzu fabrikera, inokez. Orduen, bueno, ni pentsatzen dute planteamentuk izen bidagoela beste batzuk, ez errezena. Hartu un flexibilidade biarra ginena, ez da moduen, eta zerizioakun, zeintzuk dizen arazo benetako arazuek, eta hortik tiretu. Eta igual, apurtzuek gitzia huire basi, bai enpresi eurrela eruen, ze bermion, hombre, asko iderko da. Gu ertin bagauz, hainbeste famili gauz, eta hori danan den leko guztiak ikusko da. Relevo generazional, bai, relevo generazional esan dozu, zuen eskuetara hau bapatean iritsi da, aurretik landutako abizuren bat egon da zuzendaritzaren aldetik? Ez, hori relevo generazional guk delegatuak eskatu du beti. Igual, baroin dela urte batzuk uden etortizen da jente gaztie, eta beste ambiente bat egon zan fabriken, orduen hori dagoen bide, zainduin bide. Bai horre gaztiek, bat osorain, eta lau eta eitzen badabiero, ero lau azte eitzen badabie, eta gero eitzen iritzi, ez dakoie segurtasunik, bezik ez litzuten. Eta orduan daku enpresa bat, negozizekaz. Gure emeria de edad, izango daren produzioen 55 años, pero eta 15 urte. Eta hori ikerritzen da, ez da bier erreza. 2024 urtie hasi baino ez da egin, eta bueno, ja hasikera honetan, zuzendaritzak aipatu da, aitortu dau, eta komunikatu dizue, beste urte betez, ertean jarraitzeko esperantzak daudela langileentzako. Bai, eure dinoie, 6 beterako biharrak ingule, eta 6 bete egongo gala ertien. Hori bakizu aldala kanbize, eta nik, bueno, ez dakitze esan bihar bat, zepetzaten duten bakarrik datuk emon. Baina nire ustez hori ez da izango golan. Zuke esan dezakezu nahi duzuna, datuak eta, bueno, barruan zaudenez, esan dezakezu nahi duzuna. Ego dut esan, nire pentsatzen dut, horrek 6 beteek izango dizela gehiago. Osa, gehiago, bihar gehiago egin gule. Okinen bidu. Derrigorrez. Eta ze egoera ari da bizitzen lantegiko jendea erte egoera honetan, zeren eta urte bat eta erdi edo 2 urte bidean erte egoeran bizi izatea, latza izan behar da, ez? Bai, pasan urtien egiz izan da, mejora batzuk okin zuzen enpresatik eta ez da izan egin txarra. Baina urtion ez dugu garaiega akordo bateri bez, orduen aldau egin eroko dauena. Eta gure enpresan, dauz familizek, gudut esan, dauz andragizunak, bertan biharrin dauzenak, bai dauz emakumiek, bakarretako dena, bera familize, bera numiek, ez dako dira beste apoio gehiago, orduen ez da erreza, eta baku kasuren bai ez dakona parorik. Orduen, ez da erreza, ez dakizulez noiz akabako dan, eta noiz asko dan, bakigu noiz hasi den. Noiz akabako dan, ez dakigu. Horain du momento beste, pentsatu aztebi dauzela biarretzeko, gero hilebi dinoie etzien, etzine gara egongo da kalien protesaten, ze hau oneri bueltimon bidatzo. Bitartean ikusten ari gara hor grebak eta mobilizazioak egiten dituzuela, joan den, azken mobilizazioan berririk izan zenuten zuzendaritzaren aldetik? Bapez, ez ebez. Ateak irekita daudela uste duzuen negoziaziorako? Ez, egon bazien, oinezkeroia entzagongo ziren, ez.
Ez pentsatzen dako diena asmorik, eta bakarretako bari epaiketa izen gara okitzeko bizar, kanbizen jozkuie geurre dati, bueno, kanbize ez, esan jozkuie bizar ez duteko, eta, bueno, horretan hori itzagoten gauz orain. Ia, zerdinon epaiketan zerdinon epailik eta ia. Epaiketa hitza agertu delarik, bihar epaiketa bat izatekoak zineten, baina, konexioa egin baino lehenago esan didazu, epaiketa bertan bera gelditu dela, zergaitik izan da hau, badakizuen noiz izango den hurrengo data? Pentsatzen dute dala, ze gukentzu gu gauze hor lau sindikato, bakotza sartzen du beran denuntzizie, demandie, orduen, lehenengoko ailegadana datie izen da komisioen sobrera zena. Orduan, beste danoken garana da, horreri sumero, orduen, ja ez talez, lehenengoko bide, ezak izan esplike, izaten dago zu normala, danok dugu ez orain, bategaz, en lugar de lau sindikato, aparte, danok batera. Eta horrek kasutan, bai pasatzen da, justizu itzen dela a plaza, eta boten dela beste fetxa bat. Hori izpike dozkuie, hori ulertu dut. Ez da izen geure asuntue da, burokrazia edo horako guztien bat. Beraz, argi da zuen borroka jarraituko duela, eta beste data bat iristeko zain egongo zaretela. Haintzane, beste kasu batzuk bertaratu sektoreko beste enpresa batzutako langileek, aitortu eta kontatu daude, enpresarekin batera negoziazio baterako prestutasuna erakutsiz, aukera bat proposatu dutela dala, beste lantegi edo lanpostu bat lortzeko aukera izatea zuek, ez duzu euki aukera hau beste enpresa batera joateko edo beste zuzenean ertean eta ertetik zaudeten egoerara, ez? Bai, holan, hautek esan zu moduen, bai, duk ez daku beste aukera. Beraz, negoziaziorako ez dago margen askorik zuzendaritzaren aldetik? De momento ez. Eta oso argi zaude azaltzen egoera guztia, zer da zuek eskatzen duzuena egoera honen aurrean, 2024 honetarako? Bueno, guk ezin du eskatu mazke geure bierra gudule egin, gure bierra ondo itzen du, orain momentuen ez dauz almazena beteta pasan urteko moduen, esan duzue almazena eta hauze sobrestok eta ezin gehiago egin, ez da kasue. Orduen, nonoken bihar badago apurtzu bete apretarse cinturon, izateako hiela haurek. Ero dizaberatzak gure bierra, eurek ez diezo ONG, bai egeu bez. Pudezan, dano bidu alkar, bai horren momentuen, en los buenos años, ez da repartidu, eta urtie txarra hoe bada, bai igual apurtzu bete gehiago aldute, alda bide soluzioa hau. Enpresaren Bai, por supuesto, bai, Paul, hombre, problema da que es el problema de ventas. Bueno, igual egiko zu hor zeuzer, ez da? Zeure los comerciales, igual tienes que incentivar, ez dakizen bida bien, bai, un plan estratégico. Okinen bida bien, horreri buelti moteko, eskatu du, ia zein dan hori, guk urtuteko haue situazio zeraku dan, eta ez dozkuie emon. Ez dozkuie, ez dako diela. Beraz, enpresaren langileen etorkizuna ikusten dugu kolokan dagoela, enpresaren etorkizuna edo epe luze edo motxera ere nola ikusten duzu? Salikaren itziera hor ate joka dagoela esango zenuke? Ez. Salika gogorra da, albakora gogorra da, langile honatakoz, endi pentsatzen dute, bueltibo bidatzola honeri, ez dakiz zer ingo dagoen, gure arazue bai bakitz ez da nagut esan gure biharra bakikuzan egin bidun eta eitzen du. Eure pentsa bidauie, kuales son sus planes, ez bakarrik langileen paro hartun, horret besteko izo batzuti ez, da horretan nik zintxot esan ezer. Bai, pentsatzen bote ia txartu dula fabrikia ia zarratuko bada, ez da pentsaten. Ez da pentsaten inoku dauenik, usabapez, eta, ez da pentsaten gauzek hortituzela. Eta dala errezaue, etzi bier, horregaz flexibilidadigaz. Hauntzek etorri, eta orain, bihar gitxea hau dakotelez, ez etorri, zatozen natorren egien,
engo zu ilonetaku eta datorren jeku bai. Beste barik aintzan, nik uste oso argi azaldu duzula, oso argi gelditu dela bizitzen ari zareten egoera, eta eskerrik asko tarte hau izateagatik gurekin egongo gara kontaktuan, epaiketa horri buruz jakingo dugu zerbait, eta momentuz biharko kontzentrazioa mantenduko duzue 11etan Bilboko epaitegi aurrean? Bueno, horreri buruz gauza hautzek eitzen, ze ebito berban ere ekideka zia jungo bagara, ero bakarrekingo badu, baien gubernion hori seguru dau, zaldikatik albakarara, eta Bilboku ondino ez du pentsa. Bai, bueno, eitzen badu, apuizeko txuten. Ados, jakinaren garnian egongo gara orduan. Eskerrik asko aintzane. Azken albiste honekin iritsi gara buletinaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue berri gehiagorako sartu 11.eus atarian. Silizia taldearen egan abestiarekin utziko zaituztegu. Bihar gara bueltan albiste gehiagorekin. Ongi izan. Bagasarrin